gertaera argitu gabe daude oraindik. Horien artean, Espainiar estatuaren gerra zikinak eragin zituen hildakoen kasuak. Egiari Zor fundazioa dugu gaurkoan hemen, gure artean. Haiek hobeto azalduko badute ere, esan genezake estatuaren biolentzia jasan duten biktimen aldeko jarduna burutzen duen fundazioa dela honakoa. Eta urteetan zehar, estatuak isilarazi nahi izan duena argitara ateratzen dute hola. Etor dadila Egiari Zor fundazioko ordezkaria mesedez. Eguardion guztioi eta mila esker, gaurkoan Lezoko Carlos Aldize plaza honetara bertaratu izanagatik. Oroitza eta salaketa ekitaldi honetan parte hartzera. 70ko eta 80ko hamarkadetan, estatu aparatuek gerra zikina baliatu zuten euskal errefuxiatuen, ezkerreko militanteen eta abertzaleen kontra egiteko. Frankoren gobernuaren egiturek jarri zuten martxan gerra zikin hori, baina UCD-ren gobernuaren garaian, trantsizio demokratikoa deritzonaren garaian hain zuzen ere, jarraipena izan zuen. Estatu terrorismoaren lehen belaunaldi horrek, ATE, GAE, AAA edo Batallon Basko Espainol bezalako siglapean egin zituen erasoak. Beranduago heldu zen GAL, PSOE gobernura heltzearekin batera. Estatu terrorismoak Euskal Herriko luze eta zabalean gutxienez 79 pertsona hil zituen. Tartean, Lezoko herrikide San Juan Darrezen Carlos Saldize Korta. Euskaltzalea eta ezkerreko militante abertzale konprometitua izan zen Carlos Saldize. Horregatik hil zuen tiroz bere etxeko atarian estatu terrorismoak 1980ko urtarrilaren 16an, 33 urte zituela. Bi talde parapolizial ezberdinek aldarrikatu zuten erailketa. Batallon Basko Espainolek, Eginen, eta Grupos Armados Espainolesek, GAE, Diario Baskon. Hala ere, garaian ikerketa ofizialik ez zen egin. 3 hilabete eskas pasazirenean auzia artxibatu egin zuten eta egun, oraindik, zigor gabe dirau, antzeko kasu gehienen antzera. Carlosek beste hainbatekin batera, Euskal Herriarentzat defendatzen zuten proiektu politikoa, ekonomikoa, soziala, parez pare kontra jartzen zen, eta oraindik ere da, diktadore genozidak lotuta eta ondo lotuta utzitakoarekin. Erregimenaren biziraupenerako bada bakarrik molda daiteken konstituzioaren bidez gutxi batzuek blindatu zuten horrekin, hain zuzen. Demokrazia Espainiarraren oinarrian daude impunitatea eta violentzia. Erregimen militar fasistak eragindako krimenak sekula gertatu ez balira bezala jarri zen abian demokrazia hau. Estatuko botereak depuratu gabe. Horrela, ahalbidetuz urte luzeetako violentzien erantzulek beren postuetan jarraitzea, eta frankismoa instituzioetan betikotzea. Tamalez, Carlos zein estatu terrorismoak eraildako gainontzeko pertsonak ez ziren izan estatu espainiarrak gure herrian praktikara eramandako violentzia anitzen ez lehenengo ez azken biktimak. Hori dela eta gaurkoan, Lezoko plaza honetatik eta Carlos Aldize zenaren konpromisoa gogoan dugularik, estatuaren violentziaren biktima horiei guztiei nahi diegu eskaini omenaldi hau. Egia, itzaletik argitara ateratzeko borrokan eta lanean diharduten horiei guztiei. Komunikabideetan tarte txikirik ere ez duten horiei. Efemerideetan agertzen ez direnei. Debekatutako izen abizenak dituztenei. Kontatu ezin den historia dutenei. Herri honen askatasuna lortzeko bidean, 10.000 herritar ibili dira eta bizitza eman dute. Garai ezberdinetan, bandera ezberdinen soinean, ideologia konpartitu gabe batzuetan, baina askatasun ametsaren bidean denak. Haien bizitza eta lekukotza gure historiaren atal zatiezina da. Fasismoari aurre eginez, askatasun demokratikoa konkistatu nahian, errepresioaren eta ukazioaren kolpei duintasunez aurre egin zietelako. Zuentzat guztientzat gure oroitzarik beroena. Asko mintzo gara memoriaz. Inolako aitzakiarik gabe violentziari zilegitasunak kenduko dion memoria demokratikoa eraikitzearen beharraz. Hala ere, badirudi bakarra dela deslegitimatu beharreko violentzia.
Ez milaka pertsona bide bazterrean anonimotasunean mantentzen dituena. Ez estatuaren fondo erreserbatuekin finantzatu zena. Ez manifestazioak edo asanbladak disolbatzeko tiroak jaurtitzen zituena. Ez kontroletan Euskal Herritarrak akabatzen zituena. Ez demokraziaren jarduna, oinarrizko eskubideen jarduna oztopatu duena. Hilabete asko daramatzago ikusten eta entzuten nola ahots ezberdinek mintzo diren biktimen humilazioaz. Gurean, gertatutako biolentzia bakar baten biktimei egiten diete referentzia ordea. Akaso estatuaren biolentzia jasan ditugun biktimok ez dugu arrazoirik humilatuak sentitzeko? Bizi dugun egoeraz jabeturik besterik ez dago, edo gure biktimarioek bizi duten egoera aztertu. Zentzu apur batekin ohartzeko guk ere humilatuta sentitzeko nahiko arrazoi baditugula. Iazko urriaren 24, Madril. Bandera frankistak ikusi genituen. Biba Franco oihuak entzun. Eskuin beso goratuak. Diktadorearen eta bere obra odoltsu eta violentoaren gorazarre argia izan zen hori guztia. Baina Espainiako justiziak hemen ez zuen biktimen humilaziorik ikusi. Ez zuen terrorearen esaltaziorik ikusi. Ez zuen hiltzaile genozida baten figuraren omenaldirik ikusi. Honakoa da, bada, oinordeko den estatuaren maila demokratikoa. Humillantea da, galeekin izandako harremanagatik kondenatutako zenbat politikarik kartzelan Altsasuko gazteek baino denbora gutxiago pasa izana. Humillantea da, gure senideen esekutore izan zirenak kondekoratzea eta biziarteko ordaintzaria jasotzea. Humillantea da, Euskal Herriko erakunde nagusietariko batzuek etengabe uko egitea autokritika eskareak egiteari gure gizartea kolpatu zuten hainbat eta hainbat violentziaren eragileri eta ardurak izan zituzten guztiei. Humillantea da, oraindik gaur egun 100 pertsona behartzea astebururo kilometroak eta kilometroak egitera, arriskuan jarriaz beren bizitzak salbuespenezko erabaki politiko batzuen ondorioz. Humillantea da, aipatu gabe ustea zer nolako impunitatearekin urratu zituen estatuak 100 herritarren giza eskubideak. Humillantea da, ez eskatze autokritikarik egiteko Inigo Cabacas hil zutenei, Gurutze Jantzi hil zutenei, Gasteizko martxoaren 3ko krimenen arduradunei, Almeria kasukoi, Jose Atanez hil zutenei, gutxi batzuek aipatzearren. Ekidin nahi gaituzte. Estatuaren biolentziaren biktimen zerrenda osatzen dugunak ekiditen gaituzte. Modu kontzientean gainera. Haiek bere gain hartzeko prest ez daudena beste batzuei exigitzearen hipokresiari aurre egin behar ez izateko. Honen guztiaren oinarrian dagoena da indartzen saiatzea estatuaren biolentziaren erabilera legitimatu asmo duten diskurtsoak. 100 pertsonaren giza eskubideak urratu zituztenak. Hori ez alda moralki onartezina? Gure mina eragin zuten eta sekula horren aitortzarik egin ez duen biolentziari ez zaio inolako eskakizunik egiten. Ez da interpelatzen. Honek pentsatzera garamatza behin eta berriro eztabaida publikoan dagoen autokritika eskaera ez dela benetan, bakeari eta giza eskubideen defentsa irmoari lotutako konbikzio moraletan egiten. Interes politiko zehatzetan baizik. Biktima kategorizatzen diren bitartean, biolentziak ukatzen, erantzukizuna kamuflatzen, amaitezina dirudien etika demokratikoaren inguruko eztabaida batean gaude murgilduta. Honen helburua soilik delarik bizi dugun gatazkaren izaera politikoa difuminatzea. Eta ez pertsona guztien eskubide guztiekiko errespetu osoz diharduen kultura demokratiko berri baten eraikuntza. Eta ez da nahikoa esatea violentzia ezberdinetako biktimak badirela, ez da nahikoa. Zenbat eskubideren jabe egingo bagaituzte ere, violentzia batzuk bakarrik ofizialki aitortuko dituzten legeak abian jartzea. Beharrezkoa da ardura politikoak nork bere gain hartzea. Eta hausnartzea zergatik izan den posible, zein testugurtan izan den posible, estatu batek horrelako krimenak aurrera eraman ahal izatea, bere impunitatea ikustaraztearekin batera. Bizi izan dugun errealitatea ukatu duten mediku forentseek, epaiek, komunikabideek eta klase politikoak impunitateari tokia egiteaz gain, posible egin dute arduradunek ezartzea bere gain dagokizkian erantzukizunak.
Eta hala ere, jasan behar dugu batzuek pentsatzea ustezko nagusitasun moral baten jabe direla, beren ekintzen erantzunkizunak norbere gain ezartzeko. Gure eskubideak babestu behar zituen horrek urratu ditu gure giza eskubideak, eta egin gaitu biktima. Ez alda moralki onartezina errealitate honen aurrean beste alde baterantz begiratzea? Ziurta dezakegu gaur hemen gaudenok, ez dugula inolako arazorik ezberdin pentsatzen dutenekin. Baina ez dugu onartuko inor saiatze inposatzen gertatutakoaren inguruko kontakizunik. Bakarra balitz bezala. Beren arduren jabe ere egin nahi ez dutenean. Eta ez da moraltasunaren inguruko lezioak ematen saiatzerik ere. Pluraltasun ideologikoari diegun errespetutik eta kontziente izanik etorkizuneko bakea eraikitzeko ezinbestean iraganean gertatutakoaren inguruan jardun beharko dugula. Horrek sorrarazten dituen korapilo guztiekin. Gure determinazioa da lanean gogor jarraitzea, egun desberdintasunak diren horiek topagune bilaka daitezen. Horretarako uste dugu elkartzen gaituen horri heldu behar diogula, eta hausnartu behar dugula banatzen gaituenaren inguruan, guztion artean aurrera egiteko konpartitzen dugun helbururantz. Elkar bizitza demokratikoaren eraikuntza, non hamarkadeetan bizitako biolentzia bortitzak eragindako tragediaren memoria izango den horrelakorik ez errepikatzeko berme. Amaitzeko, esan nahi dugu gatazka behin betiko konpontzeko eta bideratzeko gure konpromisoak indarrean dirauela. Gatazka sortu izanaren arrazoiak politikoak izan ziren, eta politikoak beharko dute izan irtenbideek. Pertsona guztiak dagozkien eskubideen jabe direla bermatzeko, elkarbizitza demokratikoa eraikitzen jarraitzeko, eta gatazka behin betiko gainditzeko. Aurrera goaz, aritzaren sendotasunarekin, egia bide eta askatasuna amets. Gora, Carlos!